Kaixo, egunon, orain, Lehelguxe filmaren prentsaurko egingo dugu, atal ofizialeko filma. Uarte Gorria, Robin Campilloren film berria, eta horretarako talde garrantzitsua dugu hemen. Eskuinetik ezkerrera aurkeztuko dizuet, mutur batean Marianx Luciani dago, ekoizlea, Robin Campillo zuzendaria, Kim Gutierrez antzezlea, eta Nadia Tereskiewicz antzezlea. Asko zareten ezkero, galdera txanda erekiko dugu. Lehen galdera bat, begira, hemen bat. Hola, estoy aquí. Kaixo, egunon, galdetu nahi nuke. Protagonistaren rolari buruz. Ze ni denbora luzean pentsatu izan dut zerbait pentsatuko zitzaiola. Ze simbologia asko iruditu zaitzegoela eta ematen zuen eskau edozein momentutan akatu egingo zutela. Bazegoen jatorrizko gidoian hori zioenik uneren batean? Edo nik asmatu dut dena. Zer nahi duzu ingelesez erantzutea edo frantsesez? Zuk hitz egin dezakezu frantsesez inolako arazorik gabe. Bai, frantsesez inolako arazorik gabe. Filma indarkeria ezkutuari buruzko filma da. Nolabaiteko paradisuaren erretratua, non batek teloiaren atzean senti dezake indarkeria mota bat, baina ezin du definitu. Noski, haur baten begien bitartez ikusten da, eta bera ez dago ziur ikusten ari den horretaz. Ematen du antzerkilan baten eszenak ikusten ari dela. Hau da, antzerki lan bat balitz bezala paradisuari buruz, baina interesgarriena hemen guztian da, indarkeria mota bat egon badagoela. Baita koleten aurka ere, koleten pertsonaiaren aurka. Eta hori nabaritu egiten da, baina ez gaude erabat ziur. Eta baita intimitatean ere modu gogorragoan ikusten da. Baina ez dakigu zehatz mehatz horrela den. Nire asmoa da, suspense bat egotea honen inguruan, baina inoiz ez da modu argian ikusten. Azkenean, konturatzen gara, indarkeria intimoa benetan Madagaskarreko herritarren aurka erabiltzen dela. Eta horrek ez du esan nahi, indarkeria ez dagoenik bikote horretan, baina zerbait beti dago gertatzeko zorian eta gertatuko da noski Frantziara iruzten badira. Hau da kolonialismoaren ilusio hori, paradisuaren ilusio hori desegin egiten bada. Horixe da, pentsatzen dudana, eta horrek eramango du pertsonaia, Goberten pertsonaia horretara. Eta pertsonaia horrek indarkeria adieraziko du modu argiagoan Frantzian beraz bai. Badago indarkeria mota bat, baina nebulosa antzeko bada, Lambro artean dago. Eta ez da argi ikusten. Baina gustatzen zait ideia hori, hau da film bat egiteko, edo film bat egitean, gauzak oso modu leunean ikustea. Hau da, indarkeria beti atzean egotea, nabaritzeko moduan, baina ez modu argian. Ni base militar batean egon nintzen gaztetan, Madagaskarren, nire historiaren parte bada, eta maitagarrien ipuin bat ematen zuen. Hau da, denak aurrak ginen, baita helduek ere aurrak ematen zuten. Eta ipuin batean bezala bizi ginen, baina ipuinaren atzean armada zegoen. Hau da, militarrak zeuden. Eta horregatik, nik nahi izan nuen hori gaztetan islatu. Asko harritu ninduen Santa Claus, Papa Noel ikustea hegazkinean, eta haren atzean duzu tipo bat, militar bat, bere uniformearekin, opariak ematen zituena. Eta niretzat, hori zen kolonialismoaren, ilusioaren adierazpena, baina atzean indarkeria duena.
Hau da, indarkerian Madagaskarreko biztanleen aurka, baina baita ere nire amaren kontra. Hau da, edo zer gertatu ziteken, edo zein momentutan beraz, bai, arrazoi duzu. Hemen galdera bat. Maitagarrien ipuinei buruz hitz egiten duzunean oso gauza zehatza da. Hau da, fantometen pertsonaia pentsatzean, eta ikuspegia benetan oso ederra da eroi horri ematen diozuna, eta nahi nuke jakin animazio teknikarik erabili ote duzun. Beste galdera bat, ezinezkoa da filma ikustea, gogoratu gabe hainbat klasiko, Hollywoodeko klasiko, hemendik beti erekotasunera, base militarren gaiare duena. Inspiratu egin zara film klasiko eta ingurune militarra ditzera emateko? Bai, mila esker konparazioagatik, hemendik beti erekotasunera film handia izan zen. Ni mutikoa nintzenean fantometei buruzko ibilbidea. Oso ibilbide luzea izan da. Hau da, filmaketara iristeko, ekoiztetxearekin asko pentsatu genuen. Hasieran fantometen parte hori egin behar nuen egiazko bizitzan. Beraz, lekuak aritu ginen bilatzen Frantzian, ilustrazio horien antzekoak, ipuinetako edo komikietako itxura izan zezan. Baina deskribatzen dana liburu hauetan jadanik ez da existitzen. Uste dut ez dela inoiz existitu. Fantasia bada. Beraz, niretzat pertsonaia nagusi hori, Toma, mutikoa, fantasia badu, Frantziaren fantasia badu, ez baitu Frantzia ezagutzen. Lauz, pabost, hilabetez egon ginen leku bila, eta konturatu nintzen, nahi nuela maketa batekin egin. Eta gero erabaki nuen, edo arkitu nuen interneten pertsona bat mota horretako maketak egiten zituena. Eta beraz erabaki nuen nire pertsonaiak mugitu egingo zirela, set baten, horrelako set baten barruan. Beraz, lan handia egin behar izan nuen, filmak eta irudikatzeko eta oso interesgarria izan zen. Nik nahi nuen ere bat faltsua izatea. Hau da, beste mota bateko exotismo bat, Madagaskarreko exotismoaren kontra jarpena egiteko. Hau da, beste amets giro bat sortzea filman ze. Filmak badu ametsen logika gainera. Eta Madagaskarren filmatzean ere konturatu nintzen. Nahi nuela helduek, fantometeko helduek maskarak eramatea. Benetan asko harritu ninduen. Bizpairu astez pentsatu nuen filmatu aurretik, fantometeren partea eta norbeteko oso bizkor egin zuen, baina behiz, buratu zitzaidanean oso seguru nengoen nahi nuenaz. Bueno, gero antzezle galdetu nien, noski, lehenengo eszena horretan, bazkari hori egiten dutenean, eta beraiekin hitz egin nuen, eta esan nien nahi dut, gehiegi antzeztean nahi dut zuek pentsatzea, helduak zaretela, egiazko bizitzan, maskara bat balera mate bezala. Hau da, paralelismo gisa fantometekin. Nik uste dut, etengabe aurrera bidean egon den lana izan dela, eta asko gozatu dut eginez. Bai, txikitan irakurri nuen zerbait izan zen. Beraz, niretzat, izan zen bizitza ematea. Pertsonaia bati, zentzu asko izan zuena niretzat, eta baita ere Toma pertsonaiarentzat. Ies egin nahi nuen horretatik guztietatik nik nire burua irudikatzen nuen superheroi gisa. Eta nolabaiteko erresistentzia bat egiten nion horrela nire eguneroko bizitza militarrari. Beraz, naiz eta iazko jantzia izan, fantometen erropa iruditu zitzaidan, mozor hori iruditu zitzaidan, sinestezina. Amak egin zidan txikian nintzenean. Eta duela 15 egun, Susanekin arkitu nintzen, 50 urtean ikusi gabea ginen,
Eta ikusi nuenean esan zidan. Mozor hori utzi behar zenidan, ez? Gustatuko litzaiteke jartzeanik enion uzten txikitan nirea zelako. Bonjour, félicitations pour... Egunon, zorionak filmagatik. Gustatuko litzaidake fantometen aukeraren horretan, ari gorri bat izan da film osoan ibili dena. Eta nik hitz egin nahi nuke ere komunikabidek egin duten erabilera domeinu frantses hori mantentzeko Frantzian. Ez dakit horrela den, ez dakit literatura, aur literatura edo komiki horren erabilera kasmo hori zuen, ere bai, salatzea nagusitasun frantziar hori Madagaskarren. Eta bigarren galdera da, zergatik erabaki zenuen azken 20 minutu bakarrik erabiltzea herritarrei protagonismoa emateko. Niretzat oso garrantzitsua zen hori. Nik nahi nuen ankertasuna erakutsi, kolonialismoaren ankertasuna. Eta horregatik nahi nuen ikusleak elkartuta sentitzea familia txikin batean, nire gurasok horrela ziren, dena zen polita, dena zen zoragarria, eta azkenean bakarrik teloitik haratago joatea, hori nahi nuen egin. Nola esango nuke? Enuen nahi, hau da, Godardek Frantziako telebistan esan zuen bezala, berak esan zuen, beti 5 minutu daude juduentzat, orduan 5 minutu Hitlerrentzat, baina hau ez da berdintasun hauzia denbora kontuan. Baizik eta intentsitateak, ankertasunaren intentsitatea nola salatzen den. Eta niretzat oso garrantzitsua zen. Batek ikusten ditu pertsona horiek eta esaten dugu izatseginak diren. Baina zuk badakizu zerbait gaizki doala, berehala ikusten duzu. Eta gero... ezabatu egiten dituzu maitik eta hori da irautza, horrela gertatzen da. Eta filmeko protagonistak azken batean Madagaskarko biztanleak dira pantaila azkenean bete egiten dutenak. Horregatik gustatzen zait desoreka hori amaiera honetan gertatzen den bezala. Hau da, kultur dominazioan Marokon bizi izan naiz, Algerian, Madagaskarren bizi izan naiz ere bain. Beraz, azken kolonia guztiak bisitatu ditut, nire amari zinema gustatzen zitzaion ikaragarri, eta horregatik gustatzen zait niri, ere bai. Hau da, Marokon geundenean, zinemara joan nintzen lehen aldian, 6 hilabete nituen, kanpoaldean zegoen zinema batzen, Atari Zabalean. Eta han film asko ikusi genituen. Zergatik gure kultura zelako film frantziar asko ikusi genituen. Eta konektatuta egon alizateko Frantziarekin eromena izan zen egia esan. Horren frantziarrak ginen, eta horregatik genduen lotura hori. Eta gero, bazegoen beste gauza bat. Ze begirada genuen guk, herrialdearen elementuen gainean, eta horixe da nik filman erakutzen nahi dudana. Altzariak erosten genituen apartamenturako, kolonialismoak sortu egiten du, nola esan, herrialde bakoitzean, erosten dira herri bakoitzeko gauzak, kasu honetan mai hori filman agertzen zena, eta normalean gauza horiek egiten ziren, artistek gauza horiek egiten zituzten kolonoentzat edo turistentzat. Nolabait harrapatuta zeuden denboran, eta behartuta beti gauza berberak egitera, material berberak erostera, gauza berberak erostera, eta guk herrialdetik leku aldatzean aldatu egiten genituen altzari guztiak, beti ere une bakoitzaren gustuaren arabera. Eta niretzat xehetasun horiek oso garrantzitsuak dira. Kolonialismoaz pentsatzen dugunean,
pentsatu behar dugu ze sarraski egin dira. Nolako mendetasuna, nolako nagusitasuna, baina gero xetasun txiki horiek dana daude. Eta zu aurra zarenean, ez zara konturatzen, baita garrien ipuin bat bezala da, exotismoa, eta bar. Hi, congratulations. Kaixo, zorionak filmagatik. Eta galdetu nahi nuke, zuk zuzendari bezala nola kudeatzen dituzu antzezleen ikuspegiak film honetan. Nik uste dut ikuspegia asko aldatzen dela filman zehar. Eta zuzendari zaren aldetik hori galdetu nahi nizuke. Eta antzezle nola izan da harreman hori sortzea pertsonaiekin. Eskerrik asko. Bueno, niretzat ez da zaila ikuspegian pentsatzea. Ni horrela hasi nintzen, horretarako hasi nintzen zineman, lanean. Zein da eguneroko bizitzako perfekzioa, eta zein da istorioaren perfekzioa, maiuskuletan idatzita. Hau da, nola lortzen duzu hau dena ulertzea batez ere aurra zarenean? Filma nahiko zirriborratua agertzen da, lausoa da, nire oroimenak ere galduz doaz noski. Eta orain, orduan baino zarragoa naiz, beraz bi gauza horien asketa da. Beraz, nik, ea nola esaten dudan, nik beste ikuspegi batera pasatuz, esate baterako. Nire kasuan, badira pertsonaiak laguntzen didatena gauzak beste maila batera eramaten. Hasi ginen militargaziarekin, Bernard eta bere neskarekin, bere emaztegaiarekin, eta gero pertsonaia hori ezagutzen duzunean, azkenean berak eramaten zaitu irautzara. Eta niretzat oso erraza izan zen, hori izan zen hasiera. Eta nahi nuen, hau da, pertsonai hoiei guztiei jarraitzea eta beren pertzepzioak aldatzen joatea, bere emozioak aldatzen joatea pertsonaiekin batera. Toma gaztea, Fantomet mozorroarekin bikote hau behatzen du. Eta egia esan, bere pertsonaiak desegin egiten dazkenean, eta Bernarden pertsonaiaren parte bihurtzen da, lo gelditzen dena, beraz ikusle izatetik batetik bestera pasatzen zara. Ematen du azkenean ikuslea gauzatu egiten dela ikusle bakoitzean, hainbat antzezpenetan. Orain zuei tokatzen zaizue. Guk ez genekien zen izango zen ikuspegia. Hau da, bagin dituen momentu batzuk, oso ondo ezagutzen genituen pertsonaiak, lehendik asko hitz egin genuelako Gobertekin. Baina nik sensazioa daukat ez genekiela nola geldituko zen gauza. Gero zer gertatuko zen kameraren aurrean. Nik oroitzapen batzuk ditut, une batzuena, eta hainbat momentu adierazi nahi genituen eta pertsonaiaren oroimena ere kontuan hartuz. Nik filma ikusi nuenean harritu ninduen gu gandik hartu zuen guztia. Eta nola aldatuz zijoan ikuspegia. Eta baita ere filman une oro duzun lekua. Eta ondo egonda horri buruz ezerez jakitea, ze bestela oso zaila izango zen antzeztea. Jakin izan bagenu berak nahi zuena. Prozedura hobea izan da. Harremanak eraikitzeko modua, hori oinarritu zen, 3 oparitan. Gobaktek eman ziguna, opari bat izan zen, antzezlena, egin zen zuen kastina. Nik enuituen antzezle guztiak ezagutzen, ez genekien zergatik, baina kastinak oso ondo funtzionatu zuen guretzat. Zoragarria izan zen aukera. Nik gidoia oso modu berezian irakurri nuen eta oso ondo funtzionatu zuen. Ez bakarrik antzezpena egiteko orduan baita ere modu pertsonalean.
oso ondo ulertu genuen elkar eta gogo handiak izan genuen denon aldetik. Bigarren oparia izan zen entsegatzeko aukera. Robertek oso zehatzak zer nahi duen entseguetan, ikuste dut gehiegi entxegatu genuela, ze batzuetan akituta bokatzen genuen. Ez egia esan sekula ez da nahikoa. Baina aukera izan genuen benetan lantzeko eta etengabe bueltatu ginen pertsonaiera. Benetan oso nekagarria izan zen, baina gustatu zitzaidan. Beti ez dugu aukera hori izaten. Eta gero ere zehaztasuna. Ez aurrela eta bestea horrela. Nik nahiago dut hori eta ez ambiguitatea. Eta hirugarren oparia informazioa izan zen. Bere esperientzien berri eman zigun, pertsonaiak ze sentitzen zuten, batzutan gauzak kontraesankorrak. Eta hori ez da normala izaten, ze normalean nik pertsonaia askotan azpimarratu egiten da pertsonaiak ze esan nahi duen filmarentzat, beste kasu batzuetan alderantziz da, baina realitatea horretan oinarritzen da. Eta guretzat, benetan oparia handia izan da, antzezle gisa film hau egitea. Eta, bueno, hau, tipo, zintzoa da, baina ze gertatzen da, emaztea gorrotu du, emate du maite duela, batzutan oso atsegina da, berarekin. Beraz, informazio mordo hori, une horretan, berak nahi zuenaren inguruan, pertsonaiaren inguruan, eta gero beste gauza bat, berak ez du zehazki esaten zer nahi duen. Nik informazio guztia ematen dizut eta zuk egin, sartu zure barrura, baina ez dizu zehazki esango zer nahi dudan ezpaitu nahi. Ez dakit zer nahi dudan. Beraz, hori da gobenek ematen digun indarra. Zuzendaria da, batetik, baina baita ere askatasuna ematen digu, antzezleek egin dezaten nahi duten moduan, eta gero ikusi ere kamerak zer atzitu nahi duen. Hau da, antzezle gisa, benetan nekagarria da, ze asko errebisatzen dituzu eszenak, baina azkenan plazera handia da. Nik erantzun nahi nuke, askotan, harremanetan ere, zean umeak genituen, batzuetan Kim ikusten nuen pilotarekin jolasten, eta orduan, bueno, hasi esaten zuenean, aurroiek, jadanik, ez dute, antzestuko zeia ezagutzen gaituzten. Baina uste dut metodorik onena dela horretarako. Metodo bat baduzu ere, loturak sortzen dituzu bizitzan ze horrela. Aurrek ez duten ikusi ze alde zegoen hartune baten eta besteren artean. Nire galdera da Kimentzat zehazki. Galdetu nahi nizuke bere pertsonaiaren alderdi bati buruz, hau da Frantziako armada zapaltzailearen parte da, baina nolabaiteko diskriminazioa du bere jatorriagatik eta hori galdetu nahi nizun. Bai, pertsonaiaren alderdi nagusietako bada, eta lehen bileran jadanik jakinarazi zidaten filma hasi baino urte terdiren nago, eta hori gustatu zitzaidan. Hau da, itxuraz, nik erakutsi behar nuen, kulturi zirkunstatzen arabera matxoaren egin behar nuen, segurtasuna erakutsi behar nuen, maskulinitate bat erakutsi behar nuen indarrean oinarrituta, idealizazio hori ez, ostikoka defendatu dezakegula, gizunak ostikoka defendatu dezakela berburua, eta beraz, hau da, divertitzeko gogoa ere bai, hori zen, maitagarria zen seme-alabekin, baina aliberean, nasketa bazen, ezaugarri mordoa zituen pertsonaiak eta ni, gogo handiak eman zidaten proiektuen egoteko azkenean, baina hori lehen bileran jadanik gobinek esan zidan kastinak egin horretik. Eta ate bat iriki zidan aukera ugarietarako eta izugarri gozatu nuen. Nik egia esan horrelako rolak aurkitu nahi dituzke, berbada errepikatu egingo du nire burua, baina nik hori nahi dut. Hau da,
ez esatea zehazmeaz zertan ari den gizon hau, eta hori ere bat dator filmaren irakurketarekin. Hau da, fantasia asko du, hau da, umearen ikuspegia, umeak mutikoak nola ikusten duen aita, zindarkeria dagoen bien artean, baina gainera elkarrekin ganako desira hori dute, hau da, indarkeria hori txertatuta dagoena, eta ematen beti zerbait gertatuko dela, baina desira ere badago, eta maitasun adierazpenak, eta rol aldaketak batzuetan mutikoa da, eta gustatu zitzaidan ideia hori. Hau da, eraztunaren, ekintza hori berak diseinatzen duen eraztun hori, egia esan, aita da, baina bera da diseinatzen ari da, eta bera nahi du egoera horren protagonista izan zenberen bitartez, eta hor, nolabaiteko konpromiso bat sortzen da amaren eta semearen artean ezkontzeko, eta bera ikusle bihurtzen da. Zoragarri eruditu zitzaidan, eta gainera, gogoratzen naiz, oso hurbil geundela sekuentzia horretan, ni nadiren bizkarrean nengoen, Charlik, eraztuna batenzion eta ni bigarren planoan nengoen, gogoratzen naiz sensazio horretaz. Hau da, ikusle sentitzen zinela, ezkontza horretan, eta gainera ume bihurtzen zarela gizona, batzuetan aita da, beste batzuetan semea da, eta gainera liluragarria. Orduak egon gintezke ze niri film honek zerbait eman behar badit izan da, gobenen talentua, ezagutzea, ikustean nola aplikatzen den, hainbat xehetasun eta informaziora, askotan asmatu egin behar duzun antzezle gisa, eta hemen Kimek egunero eskaintzen zigun. Egunon, zurekin jarraituz, Kim hemen kameren ondoan galdetu nahi dizut, ea pasadizo divertigarrik bat kontatu dikuzun filmaketarekin, zer moduz frantsesarekin, hizkuntzarekin, eta nola zaude une horretan izan dituzun arrakasta guztien ondoren, nola sentitzen zara gaur egun? Filmaketaren pasadizuak, egia esan neko txarra naiz horretan. Gobenek komentatu bazkari horren sekuentzian nik oso gaizki pasan nun. Ze hori izan zen filmatu genuen lehen gauza, lehen astean izan zen, eta nik beti nire antzezpenetan beti saiatzen naiz egia bilatzen. Eta bazegoen zerbait bere jarraibidetan, ez ziguna uzten atzera egiten fantasia hori lantzen ari ginen, jakin gabe fantasia batean geundela. Beraz, ikuspegi hori, hau da nolabaiteko gainantzezpen hori pertsonaiengan, sekuentzia horrela dago eginda, planteatuta, esaldia, gidoi replikak horrela planteatzen zuten, eta bazegoen barne gatazka bat nun ni saiatzen nintzen, egitura horren barruan egia bilatzen. Eta aitortu behar dut gazkia pasatu nuela, deseroso sentitu nintzen, gainera pertsonaia honek erakusten zuen, soltura jakin bat, eta baita ere hizkuntzarekin, eta ni, oraindik ere frantsesarekin ez da pentsatu ere, beraz ariketa zoragarria izan da, ikasteko orduan, baina oso komplexua. Eta sekuentzia hauetan, batez ere improvisatu egin behar nuen, baina ez testuan, baina bai egoeretan. Hau da, talde sekuentzia batean zu anfitrioia zaren, eta gainera karisma izan behar duzu, oso zaila da, zure hizkuntzan ez denean. Beraz, coach zoragarri bat izan nuen, eta horrela, eskura izan nuen material gramatiko guztia egia lortzeko horrelako sekuentzia batean, bazkariaren sekuentzian, eta pasadizuetan oso naizenez, beste zerbait esango dut. Nadiak esan duen bezala, eta zer ikusia du aurrekin egiten genituen jolas horietan. Nik film batzuk egin ditut aurrekin, baina honetan, 3 seme-alaben aitan nintzen. Eta, lotura horiek ezartzen saiatu nintzen, eta denborasko eman nuen aurrekin jolasten, ez bakarrik aurrak dinamika batean sartzeko, gero filmatzen hasteko orduan dena errazagoa izan zedin, baina ere niretzat, beraz sortutako lotura egiazkoa zen, eta hori asko nabaritzen da. Zu aurrarekin mutikoarekin zaudenean, borrukan eta bar, frantsesez la promiskuite, ez da gure promiskuitatea, eta zer ikusia du, ukitzearekin. Eta hori gauza oso latinoa da. Beraz, oso zaila da generalizazioak egitea, baina hori argi noen, hau da, ez zegoen inolako oskurtasunik ukitzeko orduan. Beraz, beren konfiantza irabazioen pixkanaka lasai egon zitezen. Eta, beraz, beragondoko bat eman barat diozu, ez zuten gaizki hartuko. Eta hori izango lizateke pasaizua, eta ni oso pozik nago, egia esan, ni
gehien nire komediengatik ezagutzen hauten, eta Donostian egotea horrelako film bat aurkezten. Pentsatzen dut, aipatu duzuna Netflixen ikusten ari dena hori ere ez da komikoa, beraz oso zorioneko sentitzen naiz. Mais nous, on le connaît. I can add something. Ah, yeah. Baina gu, My actors and the character when you are talking about the character of Robert and the fact that he's baina Roberten pertsonaia hitz egiten duzunean eta espainiarra dela so much jakinda, nire aita jatorrian espainiarra zen, baina ez erabat. Beraz, Frantziara itzuli nintzenean, konturatu ginen, we were a lot we had a lot of discrimination because we had a Spanish konturatu ginen we are talking diskriminazio handia sufritzen genuela, Frantziarra bizimak genuelako, 70ko hamarkadan, eta hori horrela zen. it was something we should Eta be ashamed of. egia esan, lotxa eman beharko ligukeen, printzipioz, hori da errealitatea, For me, it's garaiko always errealitatea. a work in progress. Baina niretzat, Met a lot of friends. oraindik ere aurrera bidean dagoen lan bada, lehen esan dudan bezala. Eta antzezle askorekin topo egin dut, frantziarrak, eta arkitu nuen nahi nuen pertsona, baina interneten bilera bera arkitu nuen. Nik nahi nuen Espainiar antzezle bat, eta berarek nahi nuen atzerriko atzerritarrekin lan egin. Eta uste dut filmaketan hobe dela izatea kultura desberdineko pertsona bat, edo pertsonak. Beraz, nik nahi baino espainiarragoa izan zen hasiera batean, eta ondorioz gauza asko aldatu ziren. Niretzat, Just realizing film bat egitea ez da it creates bakarrik engidoi bat sortzea, askoz ere gehiago da, harago doa. that he has a power Eta nire adimenean zerbait sortu zen, bera aita bezala, gizon bezala, botere bat du filman, emaztearen gain esate baterako. Baina emazteak esaten dionean, baina nirekin ezkondu aurretik Espainiarra zinen. Orduan emazteak du boterea. Hau da, nolabaiteko humilazioa da, apaldu egiten du senarra. Beraz, film honetan, mundu guztia, denak dira aurrak, beste pertsona hoien guztien aurrean botera dutenak. Hau da, baita ere Madagaskarko biztanleak, beraz, horregatik iraultzaren abesti hori, horregatik izan zen hain ezaguna Madagaskarren agur esaten zutenean. Agur haurtzaroari. and because it was really about that you have, Hain zuzen ere, if you want to make horixe baita oinarria, eta horri buruzkoa da. Norbaitek nahi badu minor and so mugimendu politiko bat egin, aurra izateari utzi behar dio. change my film, you know. Eta bi pertsona hauek nire filma aldatu zuten eta hobea egin zuten. Eta pozik nagokin ezagutu dudalako niretzat 70ko hamarkadako Italiako antzezle bat ematen du. Eta oso ondo legoke adibidez Pasoliniren film batean, esate baterako. Eta egia da, And at the same time very brutal. baduela barne bizitza oso indartsua, baina gero oso basati eta anker izan daiteke. Eta niretzat hori zoragarria da, hori Frantzian ez duen arkitu. Eta niretzat atsegin handia izan zen Kimekin lan egitea. Eta bestalde batetik Nadia, Was my mother, but she was 30 Nadia gazteagoa da, but she had this kind nire ama baina gazteagoa, of modernity. baina modernitate kutsu hori badu. Look like Nik ez nuen nahi amak a woman. I wanted to feel life. emakume zarkitu baten itxura izatea. Modernity. Nik nahi nuen gazte izatea eta modernitatearen aukera islatzea. Eta enuen familia horretan harrapatuta sentitzen da, ere, espetxe, senarraren espetxean, baina aurren espetxean ere bai. Eta berak bizia ematen dio, bere pertsonaiari sentipen hori sortzeko. Horregatik, garrantzitsua deritzot. Embody Ze your script to be better. antzezle egokiak aurketzen dituzunean, eta zuk idatzitako gidoia hobetzen dutenean, eta ulertarazten dizutenean zer bilatzen duzun zure lanean, hori benetan oso garrantzitsua da, beraz, mila esker, bioi, horregatik. Vamos a dar por cerrado
Bueno, badakit galderak gelditu direla, baina hemen utzi behar dugu prentsa aurrekoa. Konpromiso handia dituzte, beren filma aurkeztu behar dutelako, beraz, mila esker hemen prentsa aurrean egoteagatik, zorionak filmagatik, eta egun bikaina pasa ezazuela gaur zinemaldian, eskerrik asko eta zuei ere bai.